Kaixo, egunon. My Familianko 0-6 urte bitarteko seme-alabak dituzten gurasoentzako nolabaiteko sostengua eta baliabideak eskuratzeko espazio bada. Gehien errepikatzen den erronka izaten da gurasoen ardura seme-alaben portaerarekin zerikusia dakaten egoerekin. Txiki-txikia dianean, hasten dialako kasketekin edo amorruarekin, eta ez dakiten nola kudeatu, nerabezarora hurbiltzen dianean aldaketa ugari egoten dira, portaerak aldatzen dira, eta orduan erronka gehienak horren inguruan izaten dira. Daramaten lehenengo baliabidea da ulertzea bere seme-alabari zer gertatzen zaion. Bigarrena eta niretzako garrantzitsuenetakoa ez daudela bakarrik. Eta hirugarrena edozein aldaketa norberaren aldaketan hasten dela. Behin gertatu zitzaidan, Madrideko familia batek nirekin kontaktuan jarri zala, nahi zutelako beraien etxera bizitzera jutea aste batzuk ikusteko nola zeramaten aurren ziera eta haziera. Eta esplikatu nien ez nola zerbitzu hori ematen, eta beraiekin orain akonpainamendua egiten dut, baina online egiten dugu. Egite ditugu hilabetean behin saioak eta horrela